Giro erromantikoak inguratuta, Loiako badia eskutaturantz jaitsiko gara. Irlatxo bakartiak, umeen pirata jokoak egiteko diseinatua dirudi. Hala ere, Lapurdiko kostan zehar gabiltzala, ez dira txantxatzat hartu behar piraten gaineko istorioak. 18. menderarte, Britainia handiko almiranteagoaren mapetan, sugezulo gisa zegoen markatuta labar, badia eta areatza ugariko eskualde hau. Itxasgudu eta erasoen garaiaren lekuko da Sokoako gotorlekua. Ziburu eta Donibane Loizuneko portuak zaintzen dituena. Kainoietatik ez. Baina itsasoaren oldarretik zaintzen ditu portu okartako barraderak, urak ez dezan berriro ere herria suntsitu. Dikeek ondo zainduta, Donibane Loizuneko hondartza zabala, lasai eta baredatza. Donibane Loizune sarrakaria ibaiaren ahoan dago. Portuak pasabide estua du kanpoko badiarekin komunikatzeko. Ezker ibarrean, Ziburu dago. Bordagain izeneko muinoaren magalean. Talaian, emakumeek sua pizten zuten senarrei itzulbidea erakusteko. Ziburu baztertuen herria da. Kortsario, baleazale eta itsasoko beste arlote guztien herria. Baina kaietan etxe dotoreak ere badaude. Honetan, esate baterako, Maurice Ravel, bolero ezagunaren egilea sortu zen. Beste ibai ertzetik, Donibane Loizuneko burges txukunek susmotxarrez begiratzen zieten auzoko bizi-biziei. Gaur egun, herribiak anaituta daude, eta Zibururi izena eman zion zubia bien arteko besarkada da. Zubibururen besarkadaren erdian, Arrantza portu zaharra. Donibane Loizunen 500 bat arrantzale baino ez daude. Gainerakoan etxe apainek eta lorategi jabedunek betetzen dute paisaia. Badiako ur seguru eta aire garbikoek erakarrita, egungo itsasgizonek ez dute zerikusirik antzinakoekin. Euskal Herri osoan, Donibane Loizuneko hondarfina izan zen masaturismoaren lehen lekua, 1881 udatiarrentzako lehen hotela inauguratu zenean. Santa Barbararen kapera, artilleriako bunkerrek zulatutako haitz muturronen gainean jarrita, nortasun aldaketa guztien lekuko bakarra da. Baselizaren oinetan, Arxiloko itsaslabarrean, uinenekin suntsitzaileak ez du etenik. Oraindik etortzen dira mutur honetaraino, ekaitzen gurutzearen aurrera gizona itsasoan galdu zuten alargunak.
Iparrerantz joan da, hondartza estu eta basatiak. Erromardia, Lafitenia, Maiarko, itxasszaldunen gordeleku gogoenak dira. Mundu osoko surflarien paradisua. Halako batean, lurmutur bat igarota, Getaria ageri da. Bere portu txikiko arrapaletan, antzina, bale arrantzarako txalupak biltzen ziren. Egun, oskol xumeak lirateke hotel handien eta 20 urte zoroetako kasinoaren aldean. Trenak, kostalerroaren ondoz-ondo, artistak, idazleak eta erbesteratu ospetsuak ekarri zituen, atxeden har zezaten. Victor Hugo adibidez, edo Sabino Arana. Itxasoak ez du errukirik izan Getariatik bidartera doan erlaitzean. Eta gailurrik garaienean, Magdalenaren ermitaren ondoan, itxasoan galdutako ez ezagunen gorpuak pilatuz joan ziren. Uinek hainbat eta hainbat ekarri baitzituzten mendeetan hemengo hondartzetaraino. Orduan, inork ez zuen pentsatuko itxaso ezigaitzau eta hemengo gesala itze leuna, mende eta erdi geroago erakargarri bikainak izango zirela Europa osoko printze eta aristokratentzat. Serbiako azken erreginek, Alexandro Lehenak eta Nataliak, lorategidun jauregi handiosa eraiki zuten Miarritzen, itxasoko enbatek suntsitutako alderdi honetan.